Janaria. Zer jan nahi duzu? Talo bat? Ogi tarteko bat? Pintxo bat? Frita antziska bat? Bizkotxa zati bat? Kopuruak. Talo bat? Bi talo. Lau talo. Ogi tarteko bat? Bi ogi tarteko. Frita antziska bat? Bi. Hiru. Hiru frita antziska. Osagarriak. Artekia. Ardi gasna. Txokolatea. Talo bat? Artekiarekin. Talo bat artekiarekin. Zuri orain.